Salatu nahi dugu, irailako 28an Saharar presoa hilda agertu da. Eta, pixka bat nahi dugu adierazi, herri sahararren egoera. Preso hau, 2011an izan zen atxilotua, eta bi kartzela desberdinatik pasada, eta kartzela bakoitzean azterketa medikoak egin zizkien, eta marrokiar espetxe erakundea eta zabalduta ere marrokiar komunikazio agentziaren bidez, ikusi zen bere egoera, bere osasun egoera ona zela. Poliki bere egoera txartzen joan zen, eta azkenaldi honetan ja etzien uzten jasotzen bisitarik, ez familiaren aldetik eta ez bere lagunen aldetik. Irailako 24an Daklako ospitalea bidali zuten, bere egoera oso larria zen, eta Daklako ospital zibilean etzien egin behar zuen azterketa medikuk eta segizioa, eta berehala bidali zien berriz ere espetxera. Handik bigunea, ja koman zegoela, Daklako ospital militarera bidali zuten, eta ja koman sartuta zegoenez, ezin izan zuten buelta eman, eta gero jakin izan danez, ulzera bat zuen, diabetikoa zen, eta suero barruan glukosa sartu zien, nahi dugu publiko egin. Presoen kolektiboa daraman bizitzak, bai kondizio higienikotan, bai alimentaziotan, bai momentu ero jasotzen duten jipoietan, eta bere emaitza hilketa horiek izaten dira. Egoera oso larria da, eta hilketa honen atzetik Daklan mobilizazioak izan dira, oso bortitz erantzun dute bai Marroko ejertzitoak eta baita Marrokoko poliziak, eta egoera gero eta larriagoa da.